Goizeko 10:22 Dario eta Eskuza izan ziren atzo Beserieko Andre Mari Zuria torneoko txapeldunak Zubizarreta eta Eskirozen aurka jokatu zuten finala, favorito ziren Errioxarra eta Arabarra, eta ez zuten hutsik egin 22 eta 17 irabazi ostean gogoratuko dugu Zubizarretak eta Eskirozek aste artean Alberdi bigarrena eta Aranguren irabazi zietela, Dariok eta Eskuzak berriz Murua eta Xabi Tolosa ordezkatu zuen Inigo Bikuña izan zituzten aurkari. Egia esan, partida oso aldakorra izan zen, ikeragarri gogorra, eta udan alako partida asko ikusten ari gara, partida gogorrak, pilotak gastatu egiten dira, ondorioz pilotariak askoz ere hobeto eta erosoago jartzen dira pilotara, tantoa amaitzea ere gehiago kostatzen da, pilotak ez direlako aurreko hormatik asko irteten, eta horren ondorioz atzokoa ere etzen salbuespen bat izan hasieran. Bi momentu egon ziren Arkaitz Eskuza oso deseroso ikusi genuen, esaten ari ginen, azken bolan zeinen erki ari zen jokatzen, nola hobekuntza hori egin duen ez pilotaren bila joan eta bere gerria, bere gorputza gehiago baliatuz, kolpea gehiago luzatzeko. Atzo berriz hasiera horretan berriz ere oso deseroso ikusi genuen, pilota hilabetik gainera etortzen zitzaion, Zubizarretak oso ongi sakatu zuen, orokorrean lehen zatian bikote urdina egonkor egoteaz gain gauzak oso ongi egiten ikusi genituen, eta tantoak amaitzeko moduko gauzak ere, esate baterako Zubizarretak sakearen bitartez asko asmatu zuen, batez ere Darioren sotamanoa ekidin eta Eskuza deseroso zegoela ikusita ari ezker horman apur bat jo eta ezkerrez joarazten zion, eta hor ikeragarri kosta zitzaion esan bezala Eskuzari, eta horren ondorioz 7 eta 4 jarri ziren aurretik, baina Dario berehala berpiztu zen, sekulako momentuan dago Ezkaraitarra une honetan, dena errespetatzen dio, bai eskuek, bai fisikoak, eta benetan jokatzen ari den partida bakoitzean bera ere gozatzen ari dela ikusten ari gara, naiz eta behar bada atzoko partidan ez zuen une batzuetan hainbeste gozatu. Gerora baina berriz ere Eskuza okertzen hasi zen, iraitzek tanto desente amaitu zituen, desente ez, baina aurrean min handia egin zuen efektuen bitartez, pilotari abiadura emanez, eta hasieran Josu Eskirozen egonkortasuna ikeragarria izan zen, atzeko kuadroetan oso sendo ikusi genuen, gainera pilota arrotu eta kenduz, eta beraz Dariorentzat ere ez ziren baldintzarik errazenak, haizea alde zuela aritu zen asteazkeneko partida hartan, Eskuza ere Bikuña baino askoz ere gehiago izan zelako atzeko kuadroetan, atzo baina hasiera horretan indarrak nahiko berdinduta zeuden, eta ondorioz 12 eta 9 iritsi ziren Zubizarreta eta Eskiro zaurretik. Bigarren zatian baina gauzak erabat aldatu ziren, partidaren gidoia erabat aldatu zen Dario eta Eskuzarentzat, zergatik Eskuza egonkortu zelako. Eskuzak bigarren zatian ez zuen pilotarik galdu, eta gainera agindu egin zuen, nabarmen agindu zuen. Egia da Josu Eskirozek naiz eta lehen zatian egonkor aritu, bigarren zati horretan ikeragarri kosta zitzaion, zergatik oso partida gogorra izan zen beretzat. Uste dut 200 pilotakadatik gora jo zituela berak bakarrik, hori atzelari batentzat sekulako kopurua da, jada partidaren erdi paretik aurrera une batzuetan ikusten genuen, behar bada beregan ohikoak ez diren pilota batzuk galtzen, eskuinez botez ez, baina behar bada eskuin bolea oso ona du esate baterako, eta hor ez zituen zenbait pilota frontisean jarri, eta horiek nekearen zantzuak ziren, inolako zalantzari gabe, eta Dariok berriz beste martxa bat jarri zion partidari, jokoan askoz ere gehiago sartzeko aukera izan zuen, eta horren ondorioz, naiz eta denbora
askoan eta partida usteko zorian egon, 14 eta 10 ere aurretik joan baitziren Zubizarreta eta Eskiroz, eta ikusten genuen behar bada Eskuzarentzat moralki ere berriz jaisteko arriskua zegoela, baina etzen ala izan, Dariok bakeltzetik atera zituen, Eskuza ere askoz hobeto jarri zen pilotara, esaten duguna pilotarekin zuen topaketa asko hobetu zuen bigarren zati horretan Laudioarrak, eta horren ondorioz 18 eta 17 iritsi ziren bigarren etenaldira, 16 eta 15 ere aurretik joan da, baina oraindik ere Zubizarreta jokatzeko zegoela ikusten zen, eta beste gauza bat azpimarratu behar dena Darioren hankak dira. Dariok sekulako hankak ditu, atzoko partidan ere ikusi genuen pare bat pilotakadetan inondik inora eramatekoak ez ziren pilotak eraman zituela, hor ia lehen lerrotik Zubizarretaren ormabikoak asko irteten ziren, baita Dariorenak ere, orokorrean orain Gasteizko eta pilotalekuan ikusten ari gara, nola ormabikoa egitea oso eskerronekoa den, naiz eta horrek askotan kanpora joateko arriskua ere ekartzen duen, eta azken zatian jada Eskirozera bat amilduta, Eskuza berriz eroso, eta honi nik uste meritu handiko partida atera zutela Dariok eta Eskuzak. Batez ere, Arkaitzen aldetik. Ez da erraza, eta jada badira, oker espaldiman naiz 2023an egin zuen debuta, jada badira 3 urte Eskuza profesionaletan ari dela, eta pixkanaka ofizioa ikasten ere joan da, baina atzo egin zuena bereziki aipagarria izan zen. Hain gaizki hasi, oso deseroso, pilota gozatu bai, baina galdu ere bai, kolpea tiratzen zion bakoitzean ziuraski, konfiantzari gabe tirako zion, eta gero aldiz, bigarren zatian beste Eskuza bat ikusi genuen, oso ezberdina, frontisa baliatzen, Eskiroz dominatzen, Zubizarretari beti pilotak entzen, eta horrek meritu handia du, nire ustez behintzat. Esan dugun bezala, Dario eta Eskuza ziren favorito torneo honetan, eurek irabazi dute, eta orain aurrera begira Dariorentzat oso uda polita izaten ari da, eta honi jarraipena eman nahiko dio inolako zalantzari gabe. Baita Arkaitz Eskuzak ere gogoratu, Dariok eta Eskuzak 22, Zubizarretak eta Eskirozek 17, Dario eta Eskuza B serieko Andre Maria Zuria torneoko txapeldun.